Hobeago bizitzeko, Hamaika bere irtenbideak ezagutzera gonbidatzen zaitu. Altzari, dekorazio eta berritze lanetan. Hamaika, Ama Guadalupekoa traineraren alde. Kaixo, gaur Ziagoga programako 7. saioa dugu eta Ama Guadalupekoa traineruko patroiek arrego gurekin elkarrizketa txiki batek egiteko. Kaixo, Joseba. Kaixo. Asteburu honetan oso ondo ibili zerate zarautzen bi jardunaldi hortako banderan. Nola ikusuzu taldea batez ere larun batean oso arraunketa honakin ikusten zen, nola ikusuzu taldea? Bueno, taldea ja ematen du arraunketa hartzen nahi dula eta pixka-pixkanaka bere maila iristen nahi dela, ez? Beti saiatzen gara ondo iristen, ematen aurten oso ondo iritsi garela eta burrukan ibili garela beste hiruekin tanda eta bandera horren hurbil egoteko, ez. Igual pixkat falta zaigu momentutan jakin nola egin arraunketa hori hobeto lantzea eta pixkat tentzio hori sartzeko eta ematen du, hurrengo estropatan sartzen geren lehia horretan eta zein daki igual egun baten berriz horregotea beste bandera batekin, ez? Igual igandian, gelditu zineten laugarrenak, gero generalian hirugarren guztira, baina denbora gutxon sartu zineten traineru asko. Gustura gelditu zineten emandako mailekin, o igual nahi zenuten pixka gehiago batu? Bueno, gustura gelditzen zera, ez? Okarren azaten da tanda horietan ja atzetik gelditzen zarenen eta burua galtzen desunen eta ja demora junten zara erortzen eta azkenen oso atzen gelditzen zara, ez? Burrukan ibin ginen demora guztien eta horrekin gelditzen gara bai lau baten, bai ganden. Loke bai dela egila beste urteetan igual 7 segundetan bigarrena zinela. Aurten 7 segundetan 4-5 bote daude eta kristo mailago eta lan egiteko asko inbehar da, oso ondo inbehar da horregoteko, osake ematen du ekipoa nivel bat hartzen nahi dula, eta iristen ari garela ondo nahi dugun estropa, ez. Eta bueno, ja laizter gaude, osake saiatuko gara. Azken bi estropa ditzen dugu eta oso ondo ibilizeratela, baina aurreko asteburuan ere igual larun batean nintzen duten maila oso eman, igandian ja bai hor pasaian hirugarren nintzen duten, ikusten ari da ja oso ondo iristen izeratela bukarera. Bai ez, igual espektatiba asko mantziguten hasieran ligan horri bilego ginela, ez? Oso zailago eta pixkat hasieran suerte txarra esan dugun bai kaletan, bai tanetan eta kostatu intzaigu maila hori hartzea, ez? Eta ematen du azkeneko estropatan, ondarriko estropatik igual pixka palizartu negun zaten, hobeto nahi negun egin eta oain ja pasaitik beste mailan gaudela ematen du, ez? Pixkat ontzila bere saltu eman dula eta besten altura iristen nahi gara eta burruka horretan sartzen magea, hobe ez, eta aldeen suerte pixkat esaten dugunen antxantxe biko gara bai aurrekoakin burrukan gehiago ibiltzeko. Ondo, igual zu esan duzun bezala hasieran espektatiba asko zeuden eta etzen duten nahi bezain ondo, ez zineten nahi bezain ondo ibili. Zu patroi izan da, estropada txarrak egiten dituzuenean nola gelditzen zera? Zapore txarrakin o nahi eta ezin horrekin? Bueno, bitan ez. Zapore txarra beti gelditzen zaitu. Estropa guztieta juten zen alden ontzila alden azkarren hiltzea eta beti gero saiatzen zeraz faioa bilatzen o zer gaizki egin dezun eta bai dela gile igual askotan arrolarin gauza esaten da eta bai patroien gauza ez. Igual suerte txarra esan dugu, baina ez da ez dugu guk egin hain ondo ez. Bai direziotan, bai arraunketan, eta pixka jartzen zaitu dudan, igual trinua ez dela hain azkarra esango ez, pero bueno, pixka-pixkanaka ematen du, ari garela denak asertatzen eta nabaritzen, hor gaudela burrukan ibiltzeko. Aurrek urtean, izan zinen izendatua patroirik onena, lehiaketa hori izaten da nahiko objektiboa GPS-ekin eta ziagogoetan eta denbora neurtuta. Zu nola ikusten duzu patroi on baten eta txar baten diferentzia zertan dago? Bueno, nik beti esan eta azkenen patroi batek ekipo on egiten diola, ez? Ekipo ondo ibiltzen bada,
patroia bai ondo ibiltzen da. Beti hasieran baita askok esaten duten, ziaboga ona ematen dizute, baino ez dizute punturik ematen. Eta nik esan baino traineroa ez duago handikan askar. Eta hori puntuak hartzeko traino askar jumar du. Dena relazioa bataka ez. Eta bai ikusten da ligan, nik uste 12 o 15 dauden patroiak oso ona diela. Niretzako ekipo hor jazeten egotine patroiak nivela asko dakate eta zerbait muituta batzuk bat alde batea beste batean nabitzen da ez. Eta igual gaur zu ondo egiten duzu eta bestetan bestia. Osake, dauden patroi guztien niretzako nivela handia akatetan edo zen bote juteko. Zu ja urtea asko dara matzazu traineruan, klubian ja 22 baita, 34 urtekin ja familiakin eta dena, jarraitzeko asmoa duzu, gogua suposatzuk egiko duzula, baina denbora eta dena, nola ikustu duzu mendik aurrera? Bueno, beti dakazu ilusioa zeitzeko ez. Gustoa nago, 22 urte dama kluan, seinale kluan lana oso ondo egiten dela eta gustoa zaduela kluakin ez. Oaingoz gustoa gaude, kluan nahi badu zeituko dugu eta zein daki jende gaztea etortzea eta maila ematea eta posa ematea berriz herriari jende gazte horrekin eta ni barrun egondoa burrukan ibiltzeko ez. Lehen hasieran esan dugun bezala denboraldi bukaerara oso ondo iristen ari zarate ja egun hauek ja denen kalendarioetan markatu daude. Kontxari begira prestatu zeratea urtean, ikusten ari oso ondo iristen ari zeratela, nola ingo diozute aurre kontxari? Bueno, bai hasieratik pixkat saiatu gara kontxara ondo iristen ez. Igual lehen urtean ez ginen iritsi nivel baten, Hondarribiko estropan Espainiako txapelketan lehen urtean oso ondo bile ginen eta igual pixkata atzerate duzu, bai kontxa begira alden eta ontzi askarrera jutea. Ematen du pixkanaka gora guazela, zaila zango da, zati ekipoak ere bai gora duazte eta gure lan egiten badugu eta oso ondo egiten badugu zaila jarriko dugula bai bestekiri irabazteko, osake gure lan egiten badugu hor ibiliko gerlaz, fijo seguru nahi dugula, ez? Bai, kontxa alde batera utzit eta gogoiekin, ligan laugarren postuan zaudete, ematen du gure bai 3. postuan ja hola urruti puntu askora, baina 5. ere baduzute koltsoi deixente. Gustora zaudete egindako lanakin eta batez ere horrezkotan da hortan finkatuak. Bai, ez, beti zaila da horrezko txanda horretan sartzea. Aurten nivela asko igoin da eta 8 bote daude, tanda horretako sartzeko eta kostatu zaigu, ematen sartu garela eta koltso batzuk hartu du apuntuak, ez? Gustora gaude egiten egiren temporadekin eta 2 bandera ia esan da boltsikun, asko da guretzako, garen ekipoekin, dagon ambienteekin eta dena, ez? Beti nahi dugu alden azkarren ibiltzea, beti ezin da, eta hor egon da zarautzen bezala tandan burrukan hori guretzako kristonara eta zein daki berriz, asteburu honetan ibiltzea burruko horretan eta tandak muturra sartzen dugu baten eta berriz etotzen genuen Hondarribian bandera hon batekin. Hemendik aurrerako, ligan ja ez dire estropa asko falta, hemendik aurrerako objektiboa bakarrik banderaren bat lortze izango da, o? Bueno, aurrena igual bai, ez? Kontxa hurbil dago, ja jendia burua kontxan daka, zatik, azte barru klasifikatu dakau, temporada guztia jokatzen gara horreta, estropa peligroso da, baina, bueno, 2 estropa gelitzen dira, alden hobeto egin 2 estropa hauek, bat itxaso Zabalen Kastron, osake, aber moldatzen geren itxaso horretan, kontxa behira estropa hon bat egin, eta pixka burruken ibili bandera hori harrapatzeko. Bueno, har sortu zuten eta herriari beste handi bat eman zuten. Gu bukatzen joan gara, aurreko hastian entrenamendu bat grabatu genuen taldearekin eta montaje bat sortuko dugu orain. Bideo horrekin usten zaituztegu eta beste bat arte.